baina umore, ta espresik izan orgoiko txosna, horregongo da gerore. Baina jendea gustora dabil, hemen trago eta txotxan. Santa Isabel eguna data, ezin ezkutatu lotxan. Bertso kantari hasiko gera, hitz neurtuaren morrontzan. Aldez aurretik agintariek, berotu duten holtzan. Berriz egun honeta ez pentsa, hartu nahi genuenik jai. Lanerako prestetorri gera, gure herrima gure gai. Esan digute isiltzeko ta egoteko hementxe zai. Nunbait atzean entzun eiken zan, ta ez gaituzte entzun nahi. Maiboro bilak elkartzen ditu, majinatxo bat ilustre. Egia esan utzi gaituzte, ez ahotxeta ez fuste. Baina problema atzekaldea, zenik etzazula uste. Agintariak aipatu eta isilarazi gaituzte. Antion ere gertatu alda, aurrez gertatu zaiguna. Bertsolarien kasuan hori, hainda gauza ezaguna. Biaotako labana baita, bertsolarien jarduna. Lehen ere hemen egin nintzen ni, alkatearen laguna. Ezagun zaitut eta moldatzen, zara boterean bueltan. Naizta lagunak lagun minere bilakatu batzuetan. Ta harremanak nola sendotu, oi diren katakunbetan. Zerrendakide joango altzara, aurtengo hauteskundetan. Nere beharra aldaukate ba, enaiz hortan astekoa. Ni joan ezkero ez da gehiago, bertan irabaztekoa. Gure ama hemen bizi izan zen, ordun sasoi gaztekoa. Nik Zumarragan badaukat parte, baina ez hainbestekoa. Nik enuen nahi Zumarragako zure izana akusatu. Eta aldela ez dezagula botereaz abusatu. Beraz alkate gai izatea nahiko zenuke usatu. Sermoia moztu eingo litzake bertso saioa luzatu. Baina gerra ere sortu liteke izendapena medio. Ni Zumarragon alkaterako ez dedalako balio. Gaurko eguna horretarako adibide da propio. Ezin ninteke mezetan egon ordu bete bat serio. Egia da bai barruan sartu, taia timpanoak lertu. Esan diguten guztiarekin, naizta fin-fin ez agertu. Egia esan hasi da eta hitzik ezin zen atertu.
apaiza eginda serretu, eta gu berriz aspertu. Aspertu edo zalantzan egon, ez dakit ez daukat dena. Baina badago gauza bat muitu didanan ere barrena. Mundua bitan zatitu dute beraz betiko eskema. Ez dakit ondo ulertu dudan Abrahamen semena. Bueno, ni naizta ustez adiain egon da naizen begira. Adia dire ezin egona etorriaren arira. Israel gora, Israel bera, barruan naze movida. Ama Virginia ere une batez, arrausika hasi da. Beraz argitu egin dituzu, aurrez nituen zalantzak. Entzun ditudan kontuak ziren, alde batetara latzak. Baina gehiegi enau harritu ni sermoiaren norantzak. Lazkao txikik bere izizitun, pobreak ta aberatsak. Ta horregatik modu horretan luzatzen dugu afera. Batzun aitzoiek aditzea naiz ez izan gure kaltera. Aspaldi hontan baino gehiago elizaleen bete da. Ta igual gaurkoan pobreta beratx zeuden guztiak batera. Batera zeuden, batera dauden, baina ona da pakea. Ta hobedego zeru aldetik berriz lurrera joatea. Dantzariekin ireki dute gaur Antioko atea. Urtean bitan ze gogorra den zinegotzi izatea. Babai horretan arrazoi dezu, azer nolako trotea. Ikustea nahi ez duen hori, bakarrik da miopea. Hemen gainean denak batera, begira aze sortea. Izugarrizko lan kostosoa, da begira egotea. Lan gogorra da nekagarria, zer espero zenuen ba. Horko santuta santen izenak, ta pekatuen zerrenda. Alere sartu dira, ta behin sartu ezkero benga. Honezkero zuk jakin behartzen dun, beti hola izaten da. Nik honezkero jakin behar nuke, hortako borondatean. Baldin banengo ilaurteroko, ekintzan bat izatean. Baina alare ez detu lertzen egiz garbi esatean. Pasakarrik pozik aditu oidet, zoazte jaunaren bakean. Ta bitartean guk egunaren zati honena igaro. Alata guzti pazientzian galtzea ez da arraro. Zai egon gera, ta hortan dudatan nago. Elizan edo goiko tabernan, nun itxoindegu gehiago. Babai horretan neroni ere konturatu naizearo.
Goiko taberna bisitatxo bat egin baitegu lehenago. 10 terditan salda txiki bat eskatu degu ta klaro. Entzun degunez ordu biterdik alde hortarako prest dago. Beraz horreren nahi genuenik guk ez dugu irabazi. Eta ez pentsa egin didanik neri zuriainak grazi. Aserre edo etxipenean ere erori naiz kasi. Ezin da izan salda eskatuta olioa lumatzen hasi. Baina horrela josi nahi zuten itxuraz adabakian. Naiz eta bioi kolpez belztuta geratu gaur bekokian. Goiko tabernan edo elizan bakoitzak bere zatia. Azken boladan asko aldatu da Zumarrako euskalkia. Pentsa Piterrek egin du gehien gaurkoan gure hizketa. Ni aritu naiz bada jozera heldu nintzela usteta. Beraz gogoan gorde behar detu lertu dedan pusketa. Urrena gehiago ulertzearen esperantzik ez deteta. Neroni ere bastante ados naukazu Aitor ba hortan. Naizta elizan presentziarik ez dudan izan askotan. Hemen gabiltza urrengo baten gehiago ulertzekotan. Igual geronek ikasi behar degu erderaz bertxotan. Ikasteko gehiena badakigu ia, baina naizta ez degun lehenengo aldia. Lekzio bat faltatzen askina baria, guretzat alperrik da herri bazkaria. Herri bazkariaren gaiarekinekin, bertan banatzen diren zenbait tiketekin, gu ezkera joango udalekoekin, hobe moldatzen gara herrixearekin. Baina ogia zeinei kenduko diegu, bestela zede montre hartu dezakegu. Azkenean olaxe ohituta gaudegu, bazkaririk ezpada elkar jaten dugu. Ola laster sartuko gaituzte hilkajan, eze galdirik egin Aitor zure pajan, elizan bezelaxe gabiltza bentajan, lehenengo poltsa pasa gero ogia jan. Beraz nahiko zenuke ordena jartzea, betiko ohituraren kontran aldatzea. Egin dugu etorri eta kantatzea, zure esku uzten dut poltsa pasatzea. Ba hori aginduta kaso egin beharko, aurko honetan jende ugari dalako, bengatera kartera gure onerako, zer dira 2 euro zuen poltsarako. Gaur hilaren biada soldata jasota, gastatzen joango dena pausoka, pausoka. Ez badio zue ba inorri hori opa, sobratzen zaizuenan ere ari bota. Beraz askoz gehiago ezin dugu eska,
naizta igual jendeak gero egin protesta, eskatzea alako pekatua ez da, pozik hartuko dugu zuen paga estra. Beste zerbait badaba bersoen motibo, harritu izan nauena natorren aldiro. Adinen asketan hemen ez da giro, orain zarrak badoazta gazteak igo. Aldaketa tokatzen omen da nabarmen, irudia aipatu duzu nahiko garden, zarrak eta gazteak aipatuta hemen, jakin nahi nuke biok non kokatzen garen. Bai ispilu aurrean ipini zaitezke, zartu gera gubiok baina ez hainbeste, ez gora eta ez bera leku baten eske, nerea guzer gera ez bata ez beste. Gure artean bada nahikoa kontraste, ta esateko senti gaitezken ez aske, barruan badabilkit nik nahikoa naste, gorputza dut heldua ta bihotza gazte. Ojala lehen aldiz entzungo banizu, baina aitzaki hori sarri da bilkizu. Bihotzez gaztea naiz esan ez betizu, hori albada besteak esan behar dizu. Hori golpe batean nahi nun nabarmendu, ta ala kantatu det ze atarramendu, naiz eta hitz jokotan sartuta gauden gu, nerabe konplejorik etzaidazuken du. Beraz daukazu hori mantendu beharra, nerabetasunean zu oitu xamarra. Lehengo legea ez da horregatik txarra, batera izan liteke umea eta zarra. Egia da horretan arrazoi bakarra, minde maidana zuri aitortu beharra, baina alda dezadan umea eta zarra, aukeran hobe baita gaztea eta txarra. Gaztez baina txarra zaude mugan, ia hori nola baita esplikatzen dudan, naizta taju handirik ez aurkitu zugan, eskerrak aspalditik laguna zaitudan. Hori altzanik hemen entzun behar nuna, pixkat luzatzen ari da gure jarduna, ta agoratu behar lehenago entzuna, alkatea bezala alnauzu laguna. Bueno, antza pixka bat badezue hortan, justu iz oiek berak nituen ahotan, baina zurekin jardun oi naiz ni bersotan, ura behin ikusten detazu gehiagotan. Hemen bota dezuna aze karambola, eraso horienun espero inola, ura behin ni gehiotan esan dezu hola, insinuatu aldezu potola nagola. Horire esan aldet nik nahi gabe ala, barkatu esango det joan egin zaidala, ez zaite aserretu entzunta berehala, goxatzeko jakizu maite zaitu dala.
Nik ere maite zaitut baina ejem, jakizu gorrotoa zeinen urbila den. Hasi gera ta kantuz ari gara hemen, asko luzatu zaigu gure ordu laurden. Ordu laurden delako guk nahi degunaina, Piskatxo bat pasatzen ari gera baina. nola mugatu ona denaren tamaina. Entzuteko baitago guk beharko ainam, inoiz ez dugu izan horren beste jende. Seguruena hemen zuregatik daude, Bazilatzeko esan behar hori ere. badakizu ni beti aularen alde. Irriparre gaiztoa irten da nerea, Ez dizut aitortu nahi zure boterea. badakizu estentzen naizela trebea. Sotana bat jaztea zenduke hobea, ze hartzen ari zara horien itxura. Eta hartuta ere txarretik zer du ba, Etzerala helduko sekula zerura. sermoia egingo den nahi dedan modura, nahi dedanaren kontra, nahi denaren alde. Horretan zu izango zera jaunta jabe. Hori bai meza ez da izango de balde. Lehenagore holaxe genuen alare, zezeo zertarako pasatzen da poltsa. Nik ez dut pa haunditu horko diru hotza. Nere ekarpenare izan da hain motxa. Beraz jasoko dugu kastigu zorrotza, guri falta zaigula borondate ona. Hori esan ez zebilen barruko gizona. Bai baina esaterik etzegokiona. Tamala da ez dela berez izan broma, baina gaurkoa degu Santa Isabelta. Zerbaitegatik egin dugu ona buelta. Ona etortzea ona delako tarteka. Joango gera onena geuretzat gordeta. Eskerrak batzuk txintxo zaudeten aurrean. Siesta egiteko modu edarrean. Batzuk hasita daude lepokerrean. Gutxienez ez daude eguzki errean. Zeren hortatik ere nahiko izan dugu. Bai batzutan zigortu egiten gaitugu. Pasatu izan dugu 11 apuru. Batzuk hortan arrisku gehiago ditugu. Baina alere ez da ona bero egi. Tamalez ona ez da izaten gehiegi. Trago fresko bat egin ta aurrera segi. Horrere bateratzen da aski izerdi, baina alkola ez da ola evaporatzen. Ba ez dakit aigeran dena barneratzen. Gutxienez ari gara gu elkar xaxatzen. Eskerrak ez errezten alperrik galtzen. Bueno, baina pixkanagoa zen bukatzera. Bertso kantari hasita ordu betera. Eskerrak eman eta txosnaren ertzera. Taurrena berriro etorriko gera.